Eta iruditzen bat zaizue, eh, gaur gurekin, Arkaitz, eh, Arkaitz Arka Rodríguez, eh, sortuko bozera maia. Sortuko zuzen ditzeko bozera maia, egunon. Egunon. Egunon, mugitorri. Bueno, sorti, sorturi buruz, eh, itziteko da zurekin, baina izin bestean nola ez, lusuko, eh, eh, ba, kontu honi ere galdetu nahi bizuke, ez da nola ikusten duzun, e, izan ere e, atxilotu zituzten, libre daude, ez dira talde gaizkila bateko partaide, hori bai beste armak eta erabili izana, eta tartean eduki izana, edo bako zire hotzi eta horren, horren, horren epaituko dituzte, ba ez eta bere armagabetze prozesu honetan urras bat gehiago, luso mugarri izan hoteliteken, nola ikusten duzu? Ba, e, gu guzti dugu <coughs> baietz, e, izan daiteke la mugarri eta izan daiteke la mugarri batez ere, Gizarte zibilak eman duen erantzunagatik, ez. Gizarte zibilak agertu duen konpromisoagatik, nolabait etaren desarmatze prozesu horretan era zuzenean eta lehen personan inplikatuta. eta gizarte zibilak osteko nolait operazio polizialari eman dioon erantzunagatik. ez. Ukuste dugu inflexio puntu baten aurrean gaudela, Gauzak ez direla berriro nolabait lehen bezala izango, E, bake prozesuari e, Espainiare estatuak eta baita e, Frantziar estatuak ere e, azken aldi luze hontan nola baita ezarri dioten e, blokeoa e, apurtzeko e, handia egin dela eta norabide horretan e, segituz gero eta sakatuz gero uk ez daukagu zalantzarik herri e, honek lortuko duela azkenerako e, konponbide oso bat eta bake oso eta justu bat e, zure e, e, gizarte eragileak eta erakundeek zerba zer bat horretan e, aurrekoan e, bere errezeloa edo bere kesua agertu zuen, e, justu ere, ba, etak ez duela kontutan hartu eta edo saiestu egiten duela nola eta edo saiestu nahi duela e, ba, erakundeen jaurraritzaren edo e, legibiltzarrak emandako e, e, bideen e, bidea Bazakite, e, ba bideri badago, edo gizartera gileak, e, noa edo oposizio dira erakundeekiko. E, guk guste, ez dugu e, ez, guk lehenik eta behin esan behar dudana da, e, arritzen gaituela, ez e, urkulu e, jaunaren e, erreakzioa. Beste batzuetan ere, arritu izan gaituen bezala, ez. E, irudiluke edo ematen du, batzuk kezkatuago daudela, nola baite beren buruari, e, bueno, dominak edo alako merituak e, jartzen edo aitortzen, e, benetan e, konponbidearen alde, nola baite, bueno, kompromiso e, serioak hartzen. en baño e, behar da zibar e, da, e, behin eta berriro errepikatu duelako, ez? E, berak 2014ean emaigainean gainean jarri zuela proposamen bat gora zibarra dago eta jendartari nolabik beharra dago zertan zatzan, ez? E, proposamen hori e, azken batean e, berak aitortu zuelako e, egiazki zeukala eskumenik, baite afera horretan e, serioski eskuartu alizateko, ez? Gutxi gora bera satera zetorrena zen, e, bueno, eta e, ematea zeuskala e, armak e, ertzaintzari eta ertzaintzak guardia zibilaren eskutziko zituela, ez, e, pentsatzen dugu hori ez dela serioa, baina aldi berean pentsatzen dugu instituzioek eta etak berak ere hala adierazi du, ez? Badutela paper importante bat jokatzeko, ez? Beti ere, esan bezala, bueno, gizarte zibilarekin batera, horrelako planteamendu serio eta planteamendu nolabait bideragarri batean baldine baldin eta esku hartzen baduten, ez? Mm -hmm. izan ere, armak ertzaintzari eman eta bueno, berak ere bereak zioen guzti hau noski Espainiako gobernarekin ere adostuta beharko lukela izan, hori bere hitzetan e, e idorozen ez da, eta orduan eh alor etaren eta, eta irtenbidetan zein da beste aukera e, armak batzu edo beste utzi alegia luzon utzi edo ta ean utzi edo zein da hor diferentzia zer da e, zure ikuspegitik diferentzia ba, Diferentzia oso argia da ezta eta hori etak berak adierazi du eta etak berak bakarrik ez e, nazioarteko begiraleek eta nonbait bueno nazioartean eredu izan diren e, horrelako prozesuetan eta gauza barte oso e, garbi e, agertzen dute ez e, bein eta berriro eta da, ba, e, nola bai, daltzailen eta irabazleen eskema batetik nekez etor daitekeela e, soluzio bide, arrazoizko bat, soluzio bide, iraunkor bat, ez? eta badira proposamenak, e, ala nola ba hori, e, armak zuzenean eguarria zibilaren esku guztearen alde nola baita egiten dutenak eta bar, e, gure ustez behintzat e, bestelako eskema horretan kokatzen direnak, alegia galtzaile eta irabazleen eskema bat elikatzera datozenak, eta ez nola konponbide serio eta, eta arrazoizko bat ez. Beraz, guk e, uste duguna da, horixe e, ez, instituzioak ezinbestean e, esku hartu behar dutela, ikusita e, gobernu espainolak eta gobernu frantsesak e, ez daukatela e, momentuz behintzat halako. alako hartara hartarako inolako intentziorik, hartarako inolako interesik, baina garbi izan beharra dago ere, zeintzuk e, diren nolabait gaur gaurkoz e, hori aurrera e, aurrera ateratzearen ondorioak edo edo hori ateratzeko oztopoak, ez? Da ikusi dugu momentuz luz hori erakutsi duena da e, bost lagun e, atxilotuak e, izan direla e, zera e, erakunde terroristako kide izateako e, akusaziopean, ez? Hori izan da nolabait operazio honek e, erakutsi duena, ez? eta nire uste dut e, horrek arbi adirazten duela, zein denune honetan, e, Frantziare eta Espainiare estatuaren, e, nolabait, e, aktitudea, ez? Gai e, honekin. Beraz, e, esaten duguna da, hori e, horrela e, izan da, osea, gizartearen bultzada beharko da, ukuste dugu... E, endarte zibilak nola agertu duen kompromiso horren bidetik jarraitu beharra dagoela, eta instituzioek ere esku hartu, beharko luketela, baina nola bide horretan. Ez, berriro diot, nola bait, hainbatetan Espainiar gobernutik, ez, eh, imposatzen saiatzen ari den eh, irabazleen eta galtzaileen eskema bat elikatzeko goidean. Luz osari gara, eta berra da, entzun entzun entzunetzak egu, delako gainera, e, ba, bertan e, adierazperak. It momento gogorra izan da, uh, atxiki dugu konfiantza beti, konfiantza atxiki dugu. Esperantza bat batzutan ezindakien. pentsatzen dut, muga egian ginela eta bi aldetat posible zela, itzultzea. Baina, uh, ondo bukatu da eta pentsatzen dut... Uh, Nun baita, pausatu dugun gaia arrazoina zen, arrazoina zen. Lortu dugu itzultzea akusazioa. Kontrol judiziak bada, Me estugu dugu agazore omdirik, ez du dendarmeria eta komisara joan behar. Bakarrik elgar ez gira ikusi edo emintzatu behar. Eusko si tenbikatuak izuntan giltu hori, eh? Eusko tenbikatuak izuntan giltu bian hori, eh? Eusko tenbikatuak izuntan giltu bian hori, eh? Eusko tenbikatuak izuntan giltu bian Bueno, oye, se que tengo a dir bada, penas, pero sabes vuelta ematea lortu dugu, ezta? Bai, e, guk uste dugu azkenerako bumeran efektu bat, ez, e, izan duela e, operazio honek. E, gobernu bai, espainolak eta bai frantsesak saiatu dira berriro ere, nola bai, bakebidea ostopatzen, saiatu dira konponbidez, e, e arrazoizko bat, e, saboteatzen, baina orain gontan, gazteledaz esaten den bezala, itxura guztien arabera, ba hori, e, sean pasau de frenada, ez? eta horrek ahalbidetu eh, duena azkenerako da hain zuzen eh, operazio horrek eurek bilatzen zutenaren alderantzizko efektua izatea, ez? Ta berriro diot, eh, guke eh, oso positiboki baloratzen dugu, bai gizarte zibilaren lei konpromisoen gaiamendua eta bai operazioaren eh, ostean etorri den eh, erantzun anitz eh, Zabal eta eh, kontundente hori, ez? Horrek ahalbidetu duelako, eta hau oh, azimarratu beharra dago, azkenerako atxilotu hoiek eh, une hontan eh, kalean eh, izatea, libre izatea, naiz eta eh, baldintzekin izan, ez? Mm -hmm atxilotuak eh, aipatzen dituzula edo, eh, ba, altzazu ere hortxe daukagu, eta hain ere, gaurko albistere bada, eh, ba, noet, altzazu nonkietorria, eh, lau libre utzi eh, lau gazte libre utzi ditudako Carmen Amela epaileak, eh, beste hiru horrendik ere eh, gartzelan daude, ezakit, ieziteko arriskurik edo ikusten dielakoan edo, beste beste. Eh, bueno, altzazuko hori ere, eh, eh, zuzenetik jarraitu duzu, eh? Bai, e, bai, eta behin baino gehiagotan aipatu dugu, ezta? Azken aldian hontan salatzen e, aritu gara, sortutik beintzat e nolabait bueno espanyo, estatu espainolak eta frantsesak badutela, ez, estrategia oso bat e, konponbidaren eta bakearen aurka, hori esaten aritu gara. E, esan dugu e, nolabait estrategia edo agenda horren e, parte izan direla orain arte e, presoen, ez, e, eremu hortan e, urratsak egiten saiatu den e, bakuitzean nolabait etorri diren erasoak, estrategia horren parte izan da altxasuren bueltan antolatuen operazio juridiko, politiko, mediatiko guztia eta estrategia edo operazio horren parte izan da ere eh ostiraleko lu E, operazioa, ez? E, guk hori mai gainean jarri dugu eta berri eta zoritzarrez frogatu da hori horrela dela, ezta? horren aurrean berriro ere gizartaren implikazioa, gizartaren mobilizazioa hori dagakoa, nolabait bai altsasukoa bezalako gertaerak, bai lusukoa bezalako diak, berriro ere gerta ez daitezen, ez? Eta hori da bidea nolabait oiz, ez? E, beraie guzteko, ez? Bera ez? Ukuste dugu altsasuko gazte horiek une honetan kalean utzi bat dituzte, naiz eta hiru oraindik ere barruan diren eta proetxatu nahi dut hiru horien askatasun bere alakoa ere eskatzeko, exigitzeko, berriro diote persona hori egune honetan ne kalean badira hori izan da e, gizarte mobilizazioari esker eta eman den e, erantzunari esker. Eh guztiontare terrorismoitza e, tarteko tartekatzen da eta terrorismoitzarekin batera ba norbait e, mezu alako mezu berezia zabaltzen da bai Frantzia bai Parisera e, bai Madridera e, erabilerak esaten dira e, ez ekit terrorismoaren balizko terrorismoaren erabilera hori eh, nola desaktibatu, zein ditzake bidea, eta aldorratik ere ezkera bertzaleak, ezagite eh, eta daukan historiatik, zein da bidea, uko justu ere, desaktibatzeko nola baite terrorismoaren erabilera okerra, edo ankerra, alabaldin badago. Guk uste dugu bidea hori dela ez? Gizarte mobilizazioa, gizarte presioa eta indar politiko, sozial eta sindikalen arteko aliantza. Nik galdera bat lusatzen dute. inorke imaginatzen du, osea izango eh, litzateke, baldin eta ego Euskal Herrian eh, esaterako eh, egun hauetan ipar Euskal Herrian ikusi dugun eh, aliantza eh, Zabal eta Anitz hori gauzatuko bagenu. Inork uste du, osea kasu horretan Espainiar estatua gai litzatekenik minutu bakar batez ere, sa, bere egungo jarrerari usteko uste dugu esetz. uste dugu ez litzatekela posiblez. Bertan behera utzi beharko lukeela soluzion eta bakearen aurkako nola erasoaldi etengabe hori, ez? Horregatik iruditzen zaigu e, hori dela errezeta, ez? Eta hori dela behingoz, ego Euskal Herrian ere eragile politiko, sindikal eta sozialen artean hausnartu e, hausnartu beharrekoa, ez? Bestalde terrorismoaz, ez? Mintzo dira, baina nik galdetzen dut. E, nor da terrorista? Edo zer da terrorismoa? Zeren eta e, zer esan dakioke edo nola dei dakioke, oza, bere burua desarmatu nahi duen, osa, antolakunde armatu baten desarmatze hori galaraztea. Eta horretan laguntzen ari diren, bai, herritarrak atxilotzea. Zer eta terrorismoaren akusaziopean. Zer da hori? Uhum. Itz ez dago sortu liburu eh, bueno aizu eh, Arnaldo tegiren delfina otezaren edo eh, no? mm, ba ez dakit ez zure burua ikusten duzun eh ez eh, dut <gurru> bueno hasta aquí política ne eh, alako klitxeak eh, e e, bueno, eta eh, erabili hori dira bai bai eta kasu dela ezta legara noski eta ba, bai bai eta medio entzako akaso hori baldia garri kargarria gerta daitezke baina bueno ez dakit balizko beste delfin izateko ere ambizio bat behar da ez dakit ambizio hori bizi duzun beintzat politika ere mu ambizio baina ni prestutasuna du ez? Beti izan izan dugu, e, bueno, ezkera bertzalean behintzat, bueno, militanteok edo, e, bagaude, dugongo gara, militantziak aukeratzen duen tokian, ez? bueno, militantek edo narriek erabakitzen badute, ardura maia jakin bat izan behar dudala, bueno, nik e, guztoz eh, onartuko dut urteak partekatu dituzu arren kartzelan, ez horrek eskola berezia eman dizun. Zori eta zori honez, eh? alde egona ere baditu edako horrek noski, naiz eta kartzelan izan ez. Ba, ebono, nire baino jagoetan esan dute, niretzako e, bueno, bat eta, eta eskola ikaragarria izan dela. Ez? Arnaldorekin bueno, bost urtez e, patio orduak eta paseoak eta bueno, tristurak eta pozak e, izatea. E, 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 ez da monastegi bat noski kartzela, ez da baina ezakitan zekorik ez ez. e, izan dezaken. Ez da ez, zoritxabez ez da ez monasteria, e, kartzela gogorra da, e, naiz eta, bueno, normalki e, Euskal Preso politikoak ba izaten dugun, ez, e, tresnarik, e, batez ere, bueno, kanpe, kanpokoen babesa eta, eta maitasun hori, ez, e, nola baite egoera horri aurre egiteko, kartzela gogorra da, baina nola nahi ere, oixe, ez, batez ere, bueno, a familiaren eta e, orda, gizarte, honen parte importante baten babes horri esker, bueno, horreke laguntzen dizu hori e, eramaten, eta aprobetsatzen, ez, e, zergatik ez, e, bueno, ordu hori guztiak azken batean kartzelan beste zer ez dakit, baina zerbait izatekotan hori sobera denbora da, ba, bueno, laguntzen dizu nola denbora aprobetsatzen e, formatzeko, ikasteko, gure kasuan esaterako bueno, aprobetsatu dugu, ez, e, gana e, ikasteko, eta hortaz aparte bueno, irakurtzeko, e, bizitza guztia e, irakurri da, baina liburu gehiago e, irakurri ditugu, eta noski ez bai datzeko, eta horre bai, e, eskola, eskola, ikara da bai. Uhum. Eta liberean gartzeratik irten, eta nolait, egun e, e, ba sortun, transizio batean e, e eta zaudete. E, nolait, estatu kolpea egon zela, ere mototen esan zen, ez da? Estatu kolpea egin zen utela, buen, ez Ba, kuriosoa da, ez? E, non bait hemen e, eskatu izan zaio... Alderdi da. eskatu izan zaio e, eskera bertzaleari, ez? E, bueno, barne bizitza demokratizaz ezan, e, joder, eskema demokratikoen arabera funtziona ezan, eta eta noiz eta hori e, egiten dugunean, edo hain e, zuzen egiten ari garenean, horrelako gauzak e, entzuten ditugu edo leporatzen zaizkigu, ez? Ez, ez, hori e, izan dena izan da, kompromiso kolektibo bat, e, bueno, e, azken batean... E, gure buruak, ez, bertzalea bera, eta sortu, ez, eskera bertzalean referentzia politiko nagusi denean, ez, no, haite berrira egokitzeko, horretarako oso prozesu, bueno, handinaia, ez, diseinatu dugu, eta garatzen ari gara, eta hori da, azken batean, unontan eskuartean dugun zeregina, ez izan ere, e, ogoita bat da gaur, e, neguazi da, Santo bai. eta urtearen buruan, urtearen ogoita batean, kongresua izango du sortuk, kongresu birfundatzailea, Hori oh, da. Hori da, eta hilabete justu falta da, ez da? Bai. Eta hori da, prozesu hortan zaudete, ez bai. eta guzti hortarako, e, prestaketak egiten, elegiteak, e, e, ponentziak, e, bueno, guzti bueno, zuardia ponentzia batez ere, ez, <hazitza> Eta, alderrotik, e, ba, ponentzia bakarra, E, geratu dela, naiz -hmm. aurretik esan esan zen momentu batean, ba, ba, e, e, taldeek edo talde, e, kedo, e, talde de, aurke, aukeratu zitzak eta ponentziak eta e, tal, e, nolaite, errezeloa ere berbada, da? E, nola da kontua e, ponentzi bakarra eta dana bake giro santuan egitea e, alderdiaren barruan ikusita esatea dara koingurura behiratuta gainerako alderdietan liskarrak e, eta danbatekoak e, egunerokoak direla bai ba bueno e, nik esango nuke horrek adierazten dula, ez? Ezker abertzala oso komunitate kohesionatua da dela, ez? Nik uste dute konbergentzia e, bueno, ideologiko eta estrategiko handia, ez? Erdi etxidugu dugu e, ono prozesu honen lehen fase horretan eta hala erakusten du, zeuk esan bezala, bueno, azkenerako, ez? Eh bueno, ponentzia bakarra eta zuzendaritza ekipo bakarra orkesto izan da, nahiz eta gogoralarazi behar ez? E, lehen fase hori izan dela primaria fase bate. Eh. Hor, edonork izan daukera, bai ponentzia bat, bai zuzendaritza ekipo bat aurkesteko. Aldiz, ez esan duzun bezala, azkenerako bakarrak aurkeztu dira, Eta horrek gure ustez, erakusten duena da, hoxe, aurkeztutako ponentzia horren eta aurkeztutako ekipo horren babes maia, ez. Hori esan da ere, esan beharra dudana da, bigarren fase hau, eh, zerrenda irekiena eta emendakinena, fase honetan sortzireun emendakin inguru. aurkeztu zaizkio, eh, oinarrizko ponentzia horri, ez? eta horrek erakusten dugu, no? e, komunitate koesionatu agarela, baina e, komunitatean hitza ez, eta espiritu kritiko e, handiduna ez. Ez dago pensabendu bakarrik beraz. Inondi ginora, sortzireun emendakin aurkeztu dira, ez, eta emendakin gainera bueno, oso, oso ezberdinak e, testu hori ez, e, aberastera edo e, bueno, moldatzera datozenak, ez, eta guretzako hori oso positiboa da, ez. Beste gauza bat ere, jarri nahiko nuke baloretan, eh? lehen e, bueno, ez hitz egin dugu, ez, e, barne demokraziaz, eta, e, bueno, e, bigarren fase honetan, ez, errenda irekiena, e, gu e, zuzendaritza nazionalaren erdia baino gehiago, hori eta bederatzik amabost, zerrenda irekien bidez e, eh, aukeratzera. Horrek esan nahi du, eh, kide horok izan duela aukera, bai bere burua, bai edo zen kide eh, proposatzeko edo orkesteko. Eta orain, kide guztien artean, e, eh, saspimiatik gora, saspimiatik gora, gora pertsona akreditatu direlako dagoeneko e, eh, honetan, horiek guztiek aukeratuko dituztela, banan-banan nahi dituzten ama bostoriek. Nik aldetzen dudana da, zein beste alderdik egin du hori, ez eh, Euskal Herrian, baizik, eta hori eh, Estatu Espainola, Estatu Frantxesean, Mm e, neurri batean e, e, eta aspaldi, aspaldi urbileko e, ba, datu txarrak e, autoskundetan e, gertatuta gero nolait e, ez, ezkera eta bereziki izorturen barba da Podemos, et, Podemos tze bat e, e, den edo e, gertatu behar izan haute duen edo e, badiote mi, <laughs> mi gaiztuek ez egit, baina ala ere barba da horrelakorik izan izan da egizan da hor e, zentzortan barnean alako reflexiorik e, beste moduak importatu beharra? Bueno, logika berdinaren arabera esan e, liteke ez Podemos bere momentuan bat e, izan zela ez, azken batean gure ustez bueno, la, e, Podemos enberak ez, e, aldarrikatu edo izan dituen, eforma forma organizatiboak eta parte hartze bideak eta bar bueno, herri bat asunak, batasunak eh, bat zanak, ez, bere garaian le, ze, kanporatze fasea, baino lehen nola baita esateko, bueno, herri hontan e, aspaldi e, jorratu izan zituelako ez, ez zin kasutan berriro diot ez guk e, bueno egin nahi izan duguna eta egiten ari garena prozesu honetan da e, gure buruak egokitzea e, egoera berriari sa, duela sei e, urte zabaldutako zikloari, eta baita ere nolabide esateko gaur egungo baldintzei ez guk konbentzituta gaude gaur egungo baldintzetan e, bueno funtzionamendu demokratikoa eta jendearen parte hartzea ezin besteko baldintzak direla e, gauza bat oso garbi dugulako ez eta da 20 e, lagunek bi lagunek baino gehiago eta hobeto pentsatzen dutela Osa, berreun lagunek, hogei lagunek, baino, hobeto, eta gehiago pentsatzen dutela, eta bi ek ez, eh, berreunek baino gehiago, ez. Gati, guretzako nola baita esateko, parte hartzea ez da kuestio soilik estetiko bat, ez. Alde, ez da guk parte hartzea defenditzen dugula, azken batean helburu dugun gizarte eredu edo gizarte molde horren baitan ere defenditzen dugulako, ez, komunitatearen, jendearen boteretzea, parte hartzea guretzako zerbait estrategikoa da, ez. Alik eta e, jende gehienek parte hartu ez eta erabakietan gure ustez, bueno, hartuko ditugun erabaki horiek zuzen zuzenagoak edo egokiagoak izango direlako. Denbora gainera torki baina bueno, esatu kolpeak eta aipatu ditugun ezkero, Asira Raiz, e, azkeneko zundaritza, Asira Raiz edo ta Rufitxo Berria edo izen hain ezagunak denbora luzetan, e, desagertua daude, desagertua daude, inabilitatua daude, edo barruan daude, edo zer da, edo gara iraganeko garaia dira. Inlanean ari dira, lanean ari dira, e, aie, aie ge, bain baino gehiagotan, e, agertu izan duten bezala, ez? Huk, e, ezkera bertzalean badago gauza bat, behar badaz, behar dintzen gaituena beste guztien e, artetik, edaldetik, ez? Eta da gu ez gaude nola baite politikan e, karrera bat egiteko, edo bizitza ontan e, norbait izateko, ez? Gu benetan militatu egiten dugu, osea gu e, politika egiten dugu gauza galdatzeko, eta lehen esan dudan bezala gu gaude militantziak erabakitzen duen tokian, eta izan zuzendaritzan edo izan herri bateko e, e asanbladan guk enolai, proiektu honi ekarpena karpena egiten jarraitzen dugu. E, rufi, e, Perma, permatx, aipatu dituzun hori guztiak, hasiera raiz, e, berak, bueno, e, eure momentuan ere esan zuten, ez, e, herrian e, militantzen jarraituko zutela, eta hortik aurrera, bestela e, izan ezin daitekenez, militantziak erabakitzen zuen tokian egon gozirela. Orain zerrenda irekietan, aietako batzuk proposatuak izan dira, eta e, militantziak izango du azken itza, ez. Uhum. -huh. Bueno, zoar diari nahi dizu, baina denbora aukeratu beharra dago, adalako, aukera egin beharra, eta e, profesor eskide ere leku egin ez ba, erri, diate, beraz, galdera zorrotz eta zuzenak, eh, ia, asmatzen dugun, <güls> eh, tenbora. Bale, e, egunon arkaet, e, oh, oso interesan jarraitu dut zure jardun hori, eta duela egun batzuk, e, zuek abian txosten hori bentsate eta inbatarre, egunkari bintzate, egun bintzate plazagatu duten horretan. Esaten zenuten, zaldi bat bereakin gehatu nintzela ez da. E, Hore agotu nahi dizutela konfrontazioa, uh -huh. baina konfrontazio hori izan dadila demokratikoa eta politikoa. Hori da uh -huh. lehenengo galdera zer esan nahi du hori, bizkat hori gauzatzea ezaldi hori. Eta biharrena, bueno, Estepanek aipatu du hori, ba, podemizatu, edo podemizatu, bueno, hori egitura aldetik ondaitezkeen, hori, e, ba, antzekotasuna zain. Jakinaiko nuke ea baita ere estrategikoki edo taktikoki ikusten duzuten Podemos, beraie dituzten estabilean barruan, eta zuen arteko zer nolako, ba, eta aurkikuntzak edo bintza zer nolako, ba, partekatzea egon daiteke. Galdera Edo bai, lehia. Uh -huh. bai. Bueno, lehen aldera zan konfrontazioarena. Eh, ez? Bai, konfrontazio, eh, areagotu konfrontazioa, demokratiko eta politiko izan. Bai, guke, bueno, e, prozesu hau badator, abian e, prozesu horren ostean, ez? Abian prozesu izan zen e, duela urte bete inguru, oza, ezkera hartzale osoan e, burutu genuen hausnarketa e, eta da e, saio luze bat, eta sakona, e, estabaida horretan edo osnarketa horretan e, balantze bat egin genuen osa, estrategia e, aldaketaz geroztik e, joan dako bost sei e, urteetako bueno, jarduera politikoarena eta hor, e, bueno, konstatatu genuen ez, e, aurrera pen handiak e, eman zituela herri honek e, bitarte hontan eta hori, bueno, alderatu esterik ez dago gaur egun gogoera, duela e, urteko goerarekin ez da, baina aldi berean nolabai konstatatu genuen ere hor bueno, ez ginela gai izan, ezkera bertzala ez zela gai izan e, bueno, bere garaian hori martxan jarritako estrategia berri horri hori da politiko berri horri eh, zuku guztia ateratzeko, ez? Ez ginen gai izan horren potentziala nolabait esateko muturrera eh, eramateko, ez? Eta besteak beste ipatzen genuen izan oso adierazgarria zela, ez? nolatan, eh, bueno, estrategia aldaketa haren eh, helburua zenean, ez? Nolabait gatazka politiko areagotzea, eh? batazka politiko nahi maai gaineratzea, bat Katalunian gertatzen ari den bezalaxe, ba oso adierazgarria egiten zitzaigula, eta zitzaigun, nola, bueno, azken urte hauetan, ez, kasik desagertu den, ez, e, ikusi besterik ez dago hori, bueno, e, madrilgo, ez, e, gobernuan eta peperen e, kezkaiturri momentu honetan, e, nortzuk edo zer diren, ez, eta ez da Euskal Herria, osa, bala Katalunia, ez, orduan, horrekin esan nahi duguna da, gure ustez, e, bueno, herri honetan, jarri beharra dagoela martxan, behingoz, eh ba, moduko e, prozesu soberanista bat eta hori egiteko modu bakarra, eh ikusita, osea PPren gobernuaren eta soeren eta oro har e, Espainiaren estatuko indar politiko nagusien jarrera zein den, osea herrien nolabait e, autodeterminazio eskubidearekiko eta ber, ba hori bakarrik egin daitekeela horixe, ez? Nolabait e, konfrontazio demokratikoa e, areagotuta, ez? konfrontazio demokratikoa, baketsua politikoa esaten dugunean horretaz ari gara, ez? Esaten duguna da lehen aurreko ziklon aurreko fasean konfrontazio hori gutxi batzuk egiten bazuten, baina oso modu jakinean, ez? E, une hontan fase hontan badin eta lortuko badugu behingoz herri e, hau buruia eramatea, herri hau ere buruaren jabe e, izan dadin, gure ustez konfrontazio hori egin behar du gizarte mm. honen parte handi batek gehiengo bat ezpada, ez? Esaten ari garena da, e, behar dugula usnartu, eta behar dugula poliki-poliki, nolabai martxan jarri, hoxe konfrontazio eh, demokratiko bat, edo politiko bat, lehen lerroan lare mila lagun, seire mila lagun, eta herri honetako instituzioak, eta herri honetako eragile politiko, sozial eta sindikal nagusiak ejarriko ditu dena. Hortazari gara. Podemos ekin, Eta Podemos ekin, <coughs> e, <coughs> e, bueno, eguke behin baino gehiagotan adirazi dugu, ez? E, guk e, Podemos engan, aliatu bat nahi dugu, ez? Gainera iruditzen zaigu, ala izan daiteke lako askotan, ez? bereziki, bueno, e, gizarte arloarekin edo e, nolabait ere du ekonomikoarekin lotura izan dezaketen aferetan, ez? Ez daukagu zalantzari, bueno, Euskal Herria Bildu ere e, ala adiraz izan dugu, edo Euskal Herria Bilduke ala adiraz izan du, eta ala gertatzen ari da, gainera, toki askotan, bueno, lege honetan, e, aiekin, e ziurrenik, e, e, ze, afera askotan, ez? Arlo askotan, e, akordioak e, erdietxiko ditugula eta alkarlana egingo dugula. Hore bai Egunon, arkait. Egunon. Bueno, alde batetik e, posten naiz ez, bine eta barriro astu garratzen dugu, eskara bertzalean inoz dagoela karrera politikoa egiteko, eta gustatzen zait, bosera maileek hori esatea, izan dugune trajektoria Azpimarratzen duelako. Baina galdetze harren, e, bueno, ez da urte bete arna dute ikartzelatik atera zela eta anoetak komitin jendetzu hartan ilusioa zitzegin zuen, ez? Entzuna zuela esan ziotela eskerra militantzeak ilusioa galduta zeukala. Eta nahi zuka duzu, e, prozesu honetan sortzi duen egon dira, jende askok parte hartu du, hilabete gutxitan badirudi zerbait aldatu dela eskerra Zertan uste duzu asmatu dela edo ez, ba ilusio horren berrezkurapenean edo parte hartze horren egin zertan eh, asmatu den. Bueno, e, eh, nik uste dut, lehenik pues, eta behin hori, ez, eh, asmatu da diagnostikoan, ez. Eh? Osa, nik uste dut, e, oixe, lehen aipatu dute abian prozesua, e, aipatu dut ere, bueno, e, fundazio prozesua ze aritu gara, nik uste dut behar zela, ez, e, horrelako ausnarketa sakon bat, eta behar zela, une honetan egiten ari garen aren moduko e, prozesu e, sakon bat, ez. Azken batean, e, gu, e, kartzelatik e, aterata, eta bueno, kezkaz ikusi genuen, ez, Ezker ezkera bertzalan, bai, nioiz bakarrik ezkera bertzalean, bai, eta horroa, ez, gizarte honetan, ez, e, nagusitzen ari zan, ez da git, e, alako e, depresio aldi edo, bai, e, de, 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 depresio txo hori, ez? Iruditzen zitzaigulako, e, bueno, egia dela, ez? Herri honek ez du aurreratu, ez? Zoritzarrez, ez? Duela sei 7 e, urte nahiko genuken bezain beste, ez? baina herri honek urratxan diak egin ditu denbora honetan guztian, ez? Eta uste dugu e, hori baloretan jarri beharra dagoela, bestela hori memoria haula delako eta e, bueno, askotan gertatzen zaigulako perspektiba galtzen dugula eta azten dugula, ez? Nondi gato zen eta zer den aurregatu dugun guztia, ez? Hor uste du bueno, balantze horretan, e, ausnarketa horretan, hori mahi gainean jarri dela, esan nahi dute jarri direla, ez? E, urte hauetan e, lorpen guztiak, aurrerapen guztiak, eta horrela gundu duela pixka bat hori, ez? Perspektiba hori e, ez? Benike. Egun hon. E, e mm. Gadetuko nizun, ze harreman tiempo ikuste zoe, alderdi jeltzaileak zuen prozeso soberan izta izarte egon oraino elkartuko zaten, beharra behar de, ikusten zuen, edo nola hori, bire hori nola izango da. Mm -hmm. Ba, guk e, kezkaz e, ikusten ari gara, ez? E, PNV, bueno, azken hilabete e, hauetan, hauteskundez geroztik e, hartzen ari den norabidea edo hartzen ari den ildoa ez? eh EH bilduk hauteskundeetan e, bimeinu biagotan esan zuen behin eta berri berrepikatuzuen baite hauteskunde bon, horien e, ostean e, bi aukera izango zirela ez eta hala izan da. E, bi aukera bata e, zen nolabait e, bueno eh e, zera e, bildurekin eta Podemosekin e, gehiengo bat e, nolabait e, osatzea herri honetan gure ustez beintzatune hontan e, mai gainean diren e, asunto nagusiei e, e, erantzun izatea, e, ahalbidetuko luken e, gehiengoa eh eta bazegun beste aukera bat zala, e, PP eta alderdi sozialistarekin, bueno, ba, bai, e, gehitzen zuen edo, edo ematen zuen, ez, halako e, alako e, nola baita gehiengo bate osatzea, baina gure ustez behintzat, e, erri honetako e, gizartearen gehiengoaren nahiei erantzuten ez diena, ez. Bistan da, ikusten ari garelako egun ez egun, egun no, EJ, e, ono, PNV, EJ, bigarren eildo hildo horretan esakontzen ari dela, ez? Eta kezka handiz ikusten dugu, ez? Iruditzen zaigulako ez peperekin eta ez peserekin edo soerekin, ez dagoela inolaz ere buru jabetzarako bide hori urratzerik, ez? PNV behin eta berriro ari da Euskal Agendaz, baina guk galdetzen duguna da, norbait e, norbaitek uste du, oza, Euskal Agenda hori e, jorratu daitekela, oza, peperen eskutik eta soren eskutik, edo beste modu batez esanda, e, norbaitek uste du alderdi populararen eskutik eta asoaren eskutik eman izango zaiola e, gatazka politikoari e, atera bide justu, arrazoizko eta definitibo bat? Norbaitek uste du PP eta asoaren eskutik e, erri honek egin ahal izango duela bidea bere budia betzaren behar eta norbait ikuste du eh, Pepe eta Soeren eh, eskutik posible izango dela nolabait eh, bueno, galabaztea bueno eh, galaraztea ez Madridik etortzen ari zaizkigun murrizketak eta etorri etorriko zaizkigun eh, murrizketa berri horiek ukuste dugu, ez, ez. guk eskatuko geniokena e, alderdi jeltzaleari da, ez dezan konfunditu, ez, e, bueno, euskal agenda eta PNV-ren agenda, ez. Iruditzen zaigu, e, PNV une hontan bere agenda, ez pentsatzen ari dela eta ez herri honen agenda. Egin ez dut norretek uste du, eta bat batek haiek esan dezakete, baina haiek gabere, agian gatazka ez da konponduko momentuz garbi dagoena da, e, bai zoe, bai PP nagusiki eta zoe beste maila batean, lehen esan dudan bezala, e, aleginak eta bi egiten ari direla, ez, herri erri hontan nolabait konponbide prozesuak aurrera egin ez dezan, ez. Baina horrelako eskenatoki batean norberak bide lagunak aukeratu behar ditu, ez. Eta aukera horrek adierazten du norbera non dagoen, ez. Eta zilegi da, edozein eh, aukera, baina guk eskatzen duguna da garbi esan dadila, ez. Norekin eta zertarako egon nahi duen kasu honetan EAJ, ez? Iruditzen zaigulako gizarteak eskubidea duela jakiteko, ez? Ezker abertzalean, e, eta bukatzeko e, denborazka pobitzalako, e, baina e, noaite, bueno, ba, ba, batasun batean e, ari zarete, e, ari zarete, e, du e, bueno, eta dutu gainera, bueno, zuhar diapolentzia irakurrita, eta lurralde bakoitza izan beraldetik esatatelako, egindako guztian kankazora jarri, e, badago, irfundazio kontu guztiontan eraldatze esakon sakon bat naia ere, ezker abertzaleak, edo, sortuk, e, noaite, ezagutuko du bere burua, aspaldiko demoretara begiratu ezkero, edo, bate ematek esan dezeok ezker abertzaleari, e, azte, ze metal forja bidea honetarako, edo nola zan, ba, frase hori ez mm -hmm. ba, bueno, bi, bi fundazioan guk aipatu dugu, ez? hau ez da, e, augusta, e batean, nolabait nola baite ezkera hartzala ni apurketa, ez? E, inola zer, ez? Baita, e, sortuk jaso nahi du, ez? E, batetik ezkera hartzalaaren proiektu politiko historikoa, oza, bat egiten du proiektu horrekin, hori bakarrik ez? E, aldarrikatzen duena, eta hori izan zane abian prozesuaren ondorio nagusienetako bat, izan zane e, proiektu horren vigentzia, ez? Osa, gaur egun e, munduan, gero eta garbiago dago, e, neoliberalari, ez? Eta horren eskutik, ez? Etorri zaizkigun emurrizk sozial eta ekonomiko itzelei, ez? E, aurre egiteko bidea e, dela, ez? Nola esateko, e, bueno, norberak bere lurraldearen eta bere baliabideen e, gaineko eskumena doera baki almena, ez? Eta hori da, ezkera hartzaleak historikoki plantean eratu izan duena, ez? Eta hori da une honetan e, sortuk ere berresten duen nolabait e, nola egitasmoa edo proiektua, ez? Horrekin batera, nolabait e, nola honekin egin nahi duguna da, bueno, proiektu hori egunera eta batez ere, osa, proiektu hori, ez, e, egungo baldintzetan aurrera atera alizateko, eta azken batean hegemoniko, ez, bilakatu alizateko, bueno, beharrezko antolakuntza eredua eta funtzionamendua eta gure egin, ez. Hori da pixka bat, nolabait prozesu egin nahi duguna, ez da gure buruak egokitu e, garai berri e, hauetara, ez. Mhm. Uh herria -huh. Bilduen eroso dago sortu. E... Oso. Behar, beharra dina eroso, eh, onartzen zailo, itortzen dagokion lekua eta eremua bai, bai, e, bueno, sortu, ez da kainolako e, nola baite kexarik, ez, Euskal Herria bildurek ikalderantziz, ez, e, prozesu honetan bertan, bueno, zo, ardian argi eta garbi nolabait berresten da, ez, Euskal Herria bilduren beharra, estrategiko tasuna, e, guretzako nola tresna, eta azken batean, hori, e, bueno, e, bidean, eta gizartan aldaketaren bidean, e, aurrera egiteko tresna Euskal Herria bildu da, eta sentzuortan hortan, e, bueno, gure apustua e, argia da, ez, e, aliantza hori, nolabait indartzearen alde, eta aliantza hori zabaltzearen eh, alde ez e, gauza jakina denez, eta jakina den bezala, e, bueno, sortu bere prozesua egiten ari delako, Euskal Kartasunak ere laburrean e, izango du berea, baina Euskal Herria bildu ere, Euskal Herria bildu gisa, oza, badoa ere, e, bueno, gisa bereko, e, antzeko, e, prozesu bat egitera, ez? Ba, e, non baite, bere burua ere, gokitu behar duelako, esan bezala, bueno, e, ziklo, fase berri honetara, ez? Datozen urteetara, ez? Eta hor, e, zehazki, bueno, Euskal Herria bildu egitera doana da, bueno, ba, bere, bere burua, hori gehiago zabaltzera, ez? E, koalizio hutxa izatetik, nola nolabait, e, bueno, zerbait gehiago e, izatera pasako da, o sea, frente zabala, edo nolabait, bueno, alderdietako e, jendeaz, edo militante ez gaindi, ba, inongo alderdirekin identifikatzen ez diren personeei personei, eta, bueno, eta, ere, tokia egin nahi di, ez? Azken batean, bueno, eta horretarako esan bezala, bere, bere prozesu propioa egitera doa, urrengu jabetetan. Bueno, faltan bukatu barra dukago noski, baina badago men zer gehiago hitz egin, baina hilabete beraten buruan kongresu izango da, beraz aukerarik izango ote dugun hitz egiteko, beraz ebadak bera, e dago, baltza zabalidago eta hitzuli. Oso ni. Eskerrik arte. arte. Zuekin naiz,